15 urtez landu ondotik azkenean gauzatu da ahalmen urriko pertsonen eskubideak bermatzea helburu duen EBA elkartearen egitasmoa. Hain zuzen duela gutxi estreinatu dituzte desgaitasun anitzak dituzten gaztei zuzenduriko etxebizitzak Ziburun. Bizi berri batera abiatzea, albezen haustura gutxirekin, eta baina etxetik joaitea, zenta hori adin hortan denek behar dute etxetik joan, nolazpeit. Baina guretzat burraso gizan, ala ere zuhurtamen bat ukaitea. Eta pentsatzen dugu, beren autonomia maila ere garatuko dela, zenta etxean duzulaik izin berzean, denbora irabazi nahi, edo batentzako basera egiten duzunean, lauentzat egiten duzu, eta aldizor bakotsak parte hartu behar du gehiago, eta lagunduko ditu ere, pentsatzen dut, beren autonomia maila garatzen. Urte luze hauetan egindako lanari esker, 5 etxebizitza eskuragarri ezarri dituzte modu independentean bizi nahi duten gazteentzat. 4 gaztek haien etxebizitza dute eta 5. gaztea apartamendu kolektiboan bizi da. Bertan ere gazte hauek elkarrekin afaltzeko aukera dute. Badugu beraz langile bat harturik, nahazpeit bizitza laguntzaile bat, arduratzen dena afarien prestakuntzaz, erosketak, afariak prestatu, eta baita ere garbiketa, 5 apartamenduien garbiketa eta bokataz arropen garbitzeaz, eta gero hor daguna gauetan zer nahi gerta ere, arazo tiki bat balin bada, hor badan norbait. Nahazpeit da burrasoek egiten duguna etxean, egiten dugun lana, baina persona batek egiten du gure ordez, goai oporretan gaude. Horietariko 2 gazte dira Naia Artola eta Xanti Markijo. Onke basazen datena, eta beziki kotena iz. Kaiten dute nire ezagutzen dituzten jendeak, oain baduzu zure etxea, badut nirea. Burasuak ere pozik daude proiektuaren urrats berri hauekin. Lasaitasun bat hartzen dugu, zenta burasuen kezka beti baita gure ondotik zebilakatuko diren, eta hor zinez aterabide polita da, eta beraz lasaiki egiten da transizio hori, bizi berri batera buruz abiatzen dira, luzaz iraunen zaiena entzegur. Xanti Karbonako esat gure nahiagunean lan egiten du. Eta gauero beste gazteekin etxebizitza kolektiboan elkartzen da elkarrekin afaltzeko. Naiz, ebortantea da berekin ikotea. Naia Artola senpertarrak bere mugikortasunari eragiten dion eritasun bat pairatzen du sortu denetik. Hasieran etxebizitzaren ezaugarriei egokitzea kostatu bazitzaion ere, bertan irudikatzen du bere etorkizuna. Ni aski berezia da, eta lehenago izan naiz bahnategi batean bordelen. Pasatu ditut 7 urte, baina bahnategi bat eta apartamendu bat ukaitea ez du deus ikusteko. EBA elkarte antzeko proiektu bat lantzen ari da Izurako herrian.